Aitziberrek saskibaloiakin izan dezakeen erlazioari aipamen horien dezunen, ez? Betu, pentsatzen jarri naiz, eta ikusi eta Aitziber hortxe, ez, erraldoien artean bere baloitxoakin txiki. Eta gero pentsau dut, eske krak bat izango zen, ziur nago, eske oso zaila da pertsona batek gauza guztik ondo itea. Eta Aitziberrek hori ere ondo ingo nuke, denen krak bat dalako zuekin, gure Maxibox partikularra, Aitziber Garmendia Mendizabal! Eskerrik asko Plat, baina hori justu hori enuke ondengo. Kiroletan txarra morratuan aizelako. Bueno, nik gaur Alaitzek Instagram bidez proposatutako gai bati helduko diot. Nerabeak. Perezita, Nerabeak. Espezie bitxi hori. A ber, zer da berez nerabe bat? Noiz hasten da pertsona bat nerabe izaten, baina batez ere. Noiz uzten dio pertsona batek nerabe izateari. Batzuk inoiz ez. Nerabetzaroa. Ume bat heldu bilakatzeko prozesu biologiko eta fisiologikoari deritzo. Baina ez da inxinplea. A ber, noiz uzten dio aur batek aur izateari. Esan nahi, guraso batek ze momentutan erabakitzen du bere kotxetik kontuz aurrak pegatinak kentzea. Hemen parentesi txiki bat. Ze hostia da pegatina hori? Ze esan nahi du kontuz aurrak? Zatik pegatina hori kotxe batean? Nik bi irakurketa posible egiten dizkiot. Bat, erdilo daunak esaten duna. Kontuz kotxe ontara gehiagiz arrimatuz, arriskutsua nahi zoantxe bertan. Bi aur daramatzat, xalala riki atope kantatzen, 3 ordu loin ditut gargauean, eta deskiziatuta noa. Garazi oain Lukari tokatzaio patrullak arinan kamioia. Garazi! Lukari tokatzaio patrullak arinan kamioia! Hoi aukera bada. Beste aukera. Kontuz kotxe honen kontra ez txokatu, astakererik ez egin favorez aurrak doaz, eta penalitzateke istripu bat izatea. Hor aurreko kamioi hori lasai enpotratu daiteke zure kontra total. 40 urte inguruko neskazar bazara, umerik gabea, ze inporta du. Bate beste aukera hori ez dakit, ez? Pegatin hori nun jaio da, zeatik. Bueno, parentesi honen ostean goazen arira. Nerabezaroa. Ze garai zaila. Hoi baino estresa handiagorik ez dago. Zaila nerabeentzat eta zaila gurasoentzat. Hemen di gurasoei. Eutxi. Nolako nintzen ni nerabezaroan? Goatzen naiz bapatean aurrea bisurik gabe, 1000 konpleju sartu zitezkidela. 1000. Nik ipurdia estaltzeko jertxe batea ematen un hemen gerrian lotuta. Nik eta nire gela guztiak, neska guztiak. Nire amak beti. Kendu zazu jertxe hori, neska hortik, hemen urte batzutara kontuatuko zea ze konplejo tonto zenitun. Arrazoi zuen. Baina zuk nerabeen esaldia botatzen zenuen. Eske ama, ez nauzu konprenditzen. Nerabeetan esaten duzu nitzei, gehien esaten duzu nitza da konprenditzen, enauzu konprenditzen. Nik lehen jertxearekin ipurdia estaltzen nuen. Eta orain, ipurdiarekin jertxea estaltzen. Eta kurioso hona dena da, oain askoz gehiago gustatzen zaidela nere gorputza. Hoi da kurioso hona eta politena. Aurrekoan Bilbotik Donostiara autobusean netorren, Álvaro, pesa autobusean. Bilbo Donostia autobusean egiteko baino errexagoa da, Zaldibia Peñiskola trineoan egitea. En serio, ze hostia da. Pesako biletea ateratzeko, ingenieritza gradu doblea eta 2 urteko praktikak eskatzen izkizuten. Haneo, nila noiz baiteko baten makina xarrotan papel artean. Tikea eskutan hartuta, bueno, tikea, papel txar bat. Atetik pasatzen hasi beste hola irikitzen da nate hortatik, da ez zala irikitzen. 3 aldiz pasa eta ez zala irikitzen. Aran onda torren neskagazte bat, nerabea bera. Eta esaten dian, pasatu nerekin batea. Tani, Larri, alde guztitara bida. Seguru? Oain, hemen danan aurrean da, beak, bai, jarri neratzean. Venga, 1, 2, eta 3, guazen! Eta be, txartelarekin bion pasagunen, kolau inintzen. Kolatu ininduen. Egun batean gaztea zea eta urrungo egunean nerabe batekin bus geltokian kolatzeagatik kasi iktus batek ematen zu. Nerabeak esan zian. Asko gustatzen zuen programa. Eskolan jartzen digute euskara praktikatzeko. Ni, ostia, nungoazen galdetu nion, da esan zian enkarterrikoa zela. Barantzun nion, oso euskara polita daukazu. Ta berak, jo, eskerrik asko, tan joan zen korrika besteik gabe nere salbatzaile gaztea. Bere autobusa hartzera. A ber, zenbat aldiz hitz egin dugu gaizki nerabei buruz. Zenbat aldiz orain pandemian ere. Errudunak dira, ezer ulertzen ez dutenak, parranda egitea baino beste zertan pentsatzen ez dutenak, zen motza gean askotan. Beira, pertsona baten bizitzako garairik zailena nik uste nerabetzaroa dela. Montaña rusa bat da. Bueno, hori nahikoa ez eta bain montaña rusa hori gainera 4 pareten artean sartu diegu. Mugaz eta baldintza zinguratuta. Ostra,
montaña rusa hontan igo behar duzu, baina bakarrik joango zara. Zure lagunak beste bagoi batean egon behar dute. B, ezin duzu garrasirik eta barrerik egin eta musuko ondo jarri favorez. Eta D, ezin duzu beldurrik sentitu. Zer da, aldapa sorta bat, heldua izatera kondenatua dagoen pertsona batentzat. Bera, jolasean dabilen aurrari agur esan eta heldu bilakatzeko agindua jasotzen dugu hola momentu jakin batean. Deno pasa gara hortik, ez? Bueno, nerabeak ulertzen ez dituenak sentsazio hori gogoratu beharko luke. Amildegi ertzean egotearen korapiloa, hori da nerabetzaroa. Bira, beraien beldur eta lotxa guztiekin bestei laguntzeko prest daude, hori ikusten da. Bus geltokietan trampa txikiak egiten erakusteko eta zure lanarekin ikasten dutela aitortzeko prest daude. Eta nik ez ditut denak idealizatu nahi, putako me baten goa, kabroien bat, danak ez dira zoragarriak izango, baina, ostia, helduon artean ere harrikozkor asko dago. Eta gaina batzuk beti parean traban jartzeko prestabilezia bereziarekin. Bira, ez gaude hain urruti. Enkarte herriko nerabe batek esan dit gure saioa eskolan jartzen diotela, euskara praktikan jartzeko. Zerbait ondo egiten ari gara denok. Eskerrik asko.